Euskal Herriko itzulia aurkeztu dute Eibarren joan den ostiralean. Hiri armaginaren protagonismoa inoiz baino nabariagoa izango da 56. edizio honetan. Nazioarteko pelotoiaren izar distiratsuenetakoak bilduko dituen lasterketaren gune nagusia Eibar eta bere ingurumaria izango dira hain zuzen ere. Y yo creo que eso es muy, muy bonito para nosotros y estamos cumpliendo ese compromiso que adquirimos todos, ¿no?, de que Eibar tenía que tener una presencia más importante en la Vuelta y ojalá seamos capaces de mantenerla en el tiempo y que, bueno, pues cuando toque igual algún otro municipio por alguna circunstancia especial que sea final, lógicamente lo respetaremos, pero sí que nuestra voluntad, desde luego, desde el Ayuntamiento es que siempre que nos pongamos de acuerdo podamos ser final de Vuelta al País Vasco, ¿no? Itzulia apirilaren 4an hasiko da, Etxebarriatik irten eta Markina Semeinera helduko den etaparekin. 144 kilometroko ibilbidea eta tartean 7 mendate, 3. mailako 4, 2. mailako 2 eta lehen mailako bakarra Ixua helmugatik 25 kilometrora. Markina Semeinek hartuko du asteartean bigarren etaparen irteera Amurrioko Garrastatxu mendatean amaitu aurretik txirrindulariek 172 kilometro ibili beharko dituzte 4 mendate igoz, 3. mailako 2 eta 2. mailako beste 2. Azkenan Garrastatxukoan izango dute helmuga. Apirilaren 6an hirugarren etapa Gasteiztik Lesakara joango da. 184 kilometro eta 4 mendate, 3. mailako 2 eta 2. mailako beste 2. Hurrengo egunean pelotoiak 165 kilometro ibiliko ditu Lesakatik Oriora joateko. Tartean 6 mendate, 3. mailako bat, beste 4 bigarren mailakoak eta lehenengo mailako bakarra Jaizkibel etaparen aurreko kilometrotan. Ostiralean helduko dira txirrindulariak Eibarrera. 5. etapak ekarriko ditu Oriotik abiatuz eta 159 kilometro ibili ondoren. Jardunaldi menditsuena izango da 8 mendatekin, 3. mailako bat, 2. mailako 6 eta egunari amaiera emateko Uzartzakoa lehen mailakoa. Adituen ustetan, lasterketa larunbatan erabaki daiteke azken erlojupekoarekin. Txirrindulariek Eibartik irten eta Arratera igo beharko dute Azitainetik Orbeko bidea jarraituz, ondoren errepidetik hirira jaitsiz. Eibarko kaleek beraz agurtuko dute Euskal Herriko itzulia aurten. Este año le hemos querido dar un toque de innovación y nos vamos a arriesgar a meter la primera subida, en lugar de por la carretera normal, por el polígono de Macharia, por la pista de Macharia hasta un poco más arriba que Ixua. Se pasará a Ixua y la siguiente pasada se subirá por la carretera normal. La contrarreloj del sábado va a afectar a Eibar de tal forma que desde Unzaga hasta la rotonda Azitain va a estar cerrado el tráfico para todo uso, no se va a poder mover nadie. Para las emergencias siempre habrá una solución. La variante también va a estar cerrada desde la 1 hasta las 6. Saldremos desde Urkizu, a la altura del número 24-26, estará la rampa de salida. Subiremos por la pista de Orbe, que habitualmente se utilizaba para bajar. Se ha adecentado. Agradecemos al ayuntamiento el esfuerzo que ha hecho, tanto el año pasado como este, para terminar de asfaltar la pista de Orbe. Subiremos hasta Arrate, pasaremos por el santuario y llegando al punto más alto, que será en Kravelin Usartza, bajamos por la subida normal y cuando los corredores piensen que se les ha acabado el suplicio, pasaremos Legarre, llegaremos a Amaña y les cogemos otra vez en Amaña. Es una subida corta, 500 metros, pero una pendiente importante. Saldremos desde Amaña a la variante, cogemos la variante por la derecha y en la variante ya saliendo por la calle Estación, por el Errebal, llegaremos hasta Toribio Echeverría 8, al par del Buenos Aires, al par del Buenos, donde estará colocada la línea de meta. Alberto Contador, Purito Rodríguez, Fabio Aru eta Nairo Quintana dira Euskal Herriko itzulia irabazteko faborito nagusiak. Euskaldunei dagokienez Mikel Landa edota Igor Anton ikusteko aukera egongo da ere. Besteak beste, Robert Gesink, Bauke Mollema, Tony Gallopin, Pierre Rolland, Rui Costa eta Thibaut Pinot arituko dira ere garaipenaren bila.